zergatik diren interesgarriak. 23 diapositiba dira eta hau egongo da. Bueno, presentazio hau egiteko tresnak, erabili ditudan tresnak, dira alde batetik OpenSUSE, Linux, ordenagailuan dagoena, LibreOffice suita, Open Presentation, Standarda, OpenOffice Remote Control, Androidetik hartzeko eta Android Linux. Android Linux apore bat ere badela, ezta? Eta hasteko zorionak iruri Kenner, Enekori eta gainontzeko sustatzailei, batez ere bereziki iruriri hain zuzen euko ikaslea izan delako eta benetan posgarria da, ba, bera bezalako ikasleak eduki izana. Después de dar estas gracias a Eneko y a Iruri, Kenner, que ya les conozco desde hace bastante tiempo, por su gran labor que están haciendo,